Libanora iritsi ginen Beirutera, gure kanpo basea Sabrasatilan genuen, FPLPek guri utzitako apartamentu batetan, eta hor egon ginen oinarrian. Eta hortik abiatu ginen Tripolira, Badawiko errefuxiatu eremua ezagutzera, palestinarrena. Al-Halwira ere joateko asmoa genuen, hegoalderago, baina ezin izan genuen azkenean eremuan bertan zeuden arazo batzuk zirela medio. Eta gero tartean Libanoko beste eremu batzuk ezagutu genituen. Mitila ezagutu genuen, hor Hezbolaren museoan egon ginen, Biblosen ere egon ginen, leku diferenteak, baina oinarri Beirut hartuta. Azkenean kultura oso diferente batetan murgiltzea da. Iragan historiko oso potentea duen herrialde batetan murgiltzea da, guda edo gerra bera oso presente dagoen herrialde bada, eta azkenean guztiak suposatzen duena zure buruan eta zure kontzientzian izugarrizko kolpea eta gauza batzuk aldatzea. Orduan harritu egia esan guztiak harritu ninduen. Eta palestinar komunidadearekin zehazki ze gaitasuna duten borrokan irauteko eta resistentziarako. Ni iritsi nintzen 2 egun geroago uste dut Aratzekin, beste brigadista batekin. Hor kontroletan izan genituela aeroportuan gure periploak. Eta gu iritsi nintzen, iritsi ginen barkatu, taxi batekin, taxia egon zen igual 2 orduz goitxoiten. Eta hasiera batean badirudi dela olako pesiri normal bat, baina sartzen zarenean Satilan, nire lehendabiziko bidea zela, kotxea sartu zen kale batzuetatik 2 paretak alditzen ditu laukitu, 2 eskuekin hola jarrita. Dena kablez beteta, dena bazirudien hor, ni egia esan beldurtu nintzen pixkat. Aratzek esaten zidan, lasai, hau normaltasunez hartu, hemen biziko zara, eta ni esaten nuen hemen, de verdad. Hor bozinatzo batzuk, jaitsi ziren beste brigadistak, eta igo ginen gora. Eta polita, gero Satila eta handagoen jendea ikuste duzu nola bizi diren, nola antolatzen diren, da olako oinurritegi moduko bat, dena egiten ari dute zerbait, baina kaos baten barruan. Gero ezagutzen dituzu hor museoak, hango jendea, hango kubatar palestinarrak eta oso jende txukin.